Andeka Larrea, Podemos alduguko komunikazio idazkaria. Andeka Larrea, egunon. Bai, egunon guztioi. Bueno, ostiralean izango da 2020ko Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu proiektuaren akordioaren sinadura ofiziala, baina aurrez aldugun, Ekuo Berdeak ere bai, baina aldugun, gaurtik aurrera egingo duzue, bazuen oinarriekin kontsulta. Sorpresarik espero duzu, babes handia espero duzu? Bueno, espero dugu gure bai militantea, bai inskribatuek parte hartzea kontsulta honetan, oso garrantzitsua baita, eta, bueno, pues nik errespetua sor diot bai kontsultari, eta, bueno, prozesu hauei guztiei, eta, bueno, pues printzipioz hori parte hartzeko deialdia, eta, bueno, pues espero dugu dana ondo ateratzea, eta egin dugun, bueno, pues akordioa, dolortu dugun akordioa, gure militanteek base oinarriek babestea. Zenbateko parte hartzea izango litzateke onargarria, alegia, parte hartze baju batek zilegitasunak kendu diezaioke erabakitzen denari? Bueno, ikusi dugu azken kontsultetan guk desberdintasuna egiten dugu, ba, daukagun zentzoa, izenen baten daukaten guztiei eta bestieltik zentzoa aktiboa, hau da, azken kontsultetan parte hartu dutenek. Orduan, zentzu aktiboa antzat hartzen, normalian azken kontsultetan izan dugun partaidetza okerrez banago uneko 30 inguru izaten ari da. Ba, guk ikusten dugu eta behin baino gehiagotan ez. Hori zentzu aktiboa kontuan hartuta. Bai, okerrez banago, igual datuak ez dira oso zuzenak, baina zentzu aktiboa ikusten dugu eta behin baino gehiagotan esan dugu hori, bueno, pues gure hausnarketa egiten dugu eta ikusten dugu, bueno, pues nola prozesu desbeinetan segun zein den galdera edo prozesua ez da gauza bera, bueno, pues igual kongresurako primariak edo orain daukagun kontsulta hau guk uste dugu garrantzitsua dela eta gure militanteek eta herritarrek hartu ulertuko dute garrantzia hori eta bueno, parte hartze handixa espero dugu, baina nola nahi ere hori esan bezala, azken kontsultetan ikusitako partaidetza, bueno, pues hori espero dugu edo zertxobait handixeago, ze azkena ez izan zen hemen bakarrik Podemos Euskadin, baizik eta hori lortutako aurrekordioari buruz, Madrileko aurrekordioari buruz, bueno, partaidetza zeozer igo inda, ikusi dugu eta, bueno, pues espero dugu oraingo kontsulta honetan hori mantentzea. Orain arte izan duzuen hartuen amanagatik, zuen oinarriek ulertu dute EAJ-aren eta PSR-en aurrekontu hauek babesteko erabakia? Ari dira ulertzen? Bueno, daukagun sentsazioa da, nik esango nuke edo daukadan esperientziarekin edo, bueno, izan ditudan elkarrizketa edo, bueno, eztabaida desberdinen arabera, esango nuke baietz, kaldera asko sortzen dira, zalantzak, baina behin errezelorik? Errezelorik esango nuke ezetz, batez be galderak sortzen dira, bai, ze dago sentsazio hori eta sentsazio hori da, bueno, pues egon gara edo gaudela 3 urte oposizioan egon, egin du oposizioa oso sakona eta momentu batzuetan oso gorrak, baina aldi berean, bueno, badago sentsazio edo asmo bat, nola izan edo ez nola egin edo nola planteatu ekarpen bat euskal politikarako edo euskal herritarentzako lortu onak izan daitezkeen neurriak. Eta, bueno, guk uste dugu lortutakoa ona izango dala eta lortu ditugun neurriak onak izango direla eta gaineran gehienak edo ez esaterren guztiak gure programa politikoarekin oso lotuta daudelako, bai, bo militanteak ulertuko dute eta baina nola nahi ere hori orain da kontsulta, gaur bertan hasiko da, ordu bete barru gitxi gora bera eta aste azkenera arte eta bueno, pues itxoin behar dugu aber zein den gure militanteen iritzia. Estrategia birplanteatu duzue beraz, azken hauteskundeetan, bai udal eta foru hauteskundeetan, bai orokorretan, Podemosek behera egiteak izan du hortan pixurik? Ez, guk egia da, bueno, alde batetik esan aldatu dugula estrategia, baina gogora ezagun nola legintzaldi honetan eta bueno, pues Eusko Legebiltzarrari dagokionez, guk lortu ditugun akordio batzuk. Urte hauetan 2018an adibidez, bueno, lortu genuen aurrekontuak bai luzatuak izan ziren, baina egon ziren hiru lege bereziak, funtzionarien soldata igotzeko edo diru sarrera bermatzeko errenta igotzeko besteak beste eta gure babesa
izan zuten. Gura eta gure babesa zentzu horretan arduraz jokatu genuen eta esan genuen, bueno, akordioak iristeko gai gara. Autogobernuko ponentzian adibidez hor daukagu beste adibide bat, bueno, non lortu dugun akordio zabal bat. Hau da, guk argi daukagu legegintzaldi honetan oposizioan gauden eta oposizioa egin dugu. Hor daukagu beste adibide batzuk, Osakidetzan, ustelkiraren kontra egindako salaketa eta ekimen politiko guzti guztiak. Diozu, legealdi honetan oposizioan zaudetela, horrek esan nahi du ez duzuela baztertzen urrengoan beste tokiren batean egotea? Ez dut esan nahi hori barkatu. Bai, esan dut oposizioan gaudela eta egin dugun lana da oposizioko lana, baina aldi berean nola lortu ditugun akordio batzuk gobernuko ponentzian, eta orain, bueno, akordio bat. Guk jarrera eraikitzaile batekin joan ginen negoziazio honetara, egongea autogobernuko ponentzian edo beste ponentzia batzuetan, eta bueno, pues lortu duguna bai da erakusten du nola izan alda, nola izan algara aldi berean, bueno, oposizioa zorrotz eta gogorra, baina akordioak iristeko prez gaude, prez egon gara, eta gainera, bueno, gauden panoramarekin ikusita eta bueno, pues krisi ekonomiko horizontean ikusten dugunez, guztiek ikusten dugunez, bueno, pues gure hausnarketa hori izan zen, arduraz jokatu behar dugu, aurrekontu hauetan agertzen diren guk jorratutako eta planteatutako lehentasunak hasieratik, politika feministak, aldaketa klimatikoa, enplegua, gizarteria eta bar, eta bueno, pues hasi ginen negoziatzen ikusita Eusko Jaularitzak onartzen zituen GUP jorratutako, planteatutako geureek, azken finean geure gaiak izan direnak. EH Bilduko oso kritiko hitz egin duzuekin, hauteskundetan ordaina jasoko duzuela iragarri du. Zuek aldi berean EH Bildurekin hainbat erakundetan, udaletan elkarlana duzue, gobernuak dituzue osatuak. Bai. Ez dakit harreman horri honek eragingo ote dion. Uste dut ezetz, Euskal Herria Bildurekin daukagune harremana ona da, oro har daukagune akordioak hor daude eta gainera, nik uste oso onak direla guztiak, gobernuan bai adibidez Errenterian edo Durangon, eta zentzu horretan nik ez dut espero aldatzea ezer. Kritika politikak normalak dira, kasu honetan EH Bildutik datozenak, guk onartzen ditugu kritika politikoak eta errespetatzen ditugu kritika politikoak, baina zentzu horretan mantenduko dugune harremana eta bueno, ikusiko dugu etorkizunean, ea. Bueno, gainera esan behar da EH Bildurekin daukagun koinzidentzia asko maila desberdinetan, baina bueno, kasu honetan guk geure erabakia hartu dugu eta bueno, eskatzen dugu kritika guztiak, baina bai beti mantentzen baldin badira errespetuan edo errespetua eskatzen dugu eta guk egiten dugunak aldi berean, bueno, betik egiten dugun kritikak errespetutik. Kritika horiek ez alditu errazten ezkerran hitza akordiontatik kanpo geratu izanak. Zue diozue koalizioari ez diola eragingo, baina esaterako datozen hauteskunde autonomikoei begira berriz ere batera aurkeztea erabakitzen baduzue, aurrekontuak ahalbidetu dituztenak eta kontra zuzen egin dutenak batera izatea esate baterako hauteslearentzat ez da nahasgarria? Nik uste dut ezetz, daukagu koalizioa sendotuta dago, daukagun harreman politikoa oso ona da, eta hau bai egia da desadostasun bat, baina adostua, kontrazankorra izan arren, baina ez da gainera lehen aldiaz beste kasua. Baina desadostasun bat oso lege importante batean. Bai, hori egisa da, eta onartzen dugu, baina daukagun koalizioa, daukagun tresna politikoa, hiru alderdi gaude Elkarrekin Podemosen, eta nik ez dakat inolako zalantzarik urrengo hauteskundetan Elkarrekin Podemos bezala jungo gara. Ezkeran hitza bere analizia eta bere iritzia da bere posizionamendua aurkeztu zuen eta bueno, gure posizioarekiko errespetua agertu zen eta kontrakoa guak debera errespetatzen du Ezkeran hitzak hartu zuen erabakia. Ze kontua da, bueno, guk igual bide honetan ikasi egin dugu nola kudeatu desadostasuna edo nola kudeatu diskrepantzia politikoa eta kasu honetan, bueno, bai, diskrepantzia politikoa puntuala izanik, horrek errazten du etorkizunean elkarrekin egotea. Podemos nola kokatzen du datorren hauteskunde testu inguruaren atarian
akordio hau babestu izanak, zer ekarriko dizu honek? Bueno, alde batetik guk esaten duguna, akordio honekin lortu duguna ona da euskal herritar gehienentzat edo askorentzat. Lortu dugun neurriak dira gure esan bezala gure programa politikoan agertzen direnak. Guk bete egin dugu zentzu horretan, bueno, pues defentsa sutzua eta irmoa gizarteak ematen diren arazoei buruz, etortzen diren krisi ekonomikoa aurre egiteko. Orduan, bueno, testuinguru politikoa erraz eta aldatzen da, eta ikusiko dugu, bueno, noiz izango diren hauteskunde horiek, baina guk gusten dugu momentu honetan bada garaia, bueno, pues akordioak lortzeko, ze ikusita zen olako testuingurua izan dugun, bai estatuan, bereziki estatuan, euskal herritarrek eskatzen digutela da hori hain zuzen ere, ez da akordioak ailegatzea. Naiz eta desberdinen arteko akordioak izan, eta argi dago, EAJak eta Elkarrekin Podemos, proiektu politiko desberdinak dauzkagula, baina aldi berean, bueno, pues, aurrekontu hauek adostu egin ditugu, ze gure asmoa izan da, eta uste dugu lortu egin dugula, bueno, gure impronta, gure marka ustea aurrekontu proiektuetan, aurrekontuetan, urrengo urteetarako, eta, bueno, horrela jungo gara, horrengo hauteskundetara, esan ez, bueno, hau da guk egindako lana, oposizioan egin dugun lan hori, eta lortu gendun 2008an akordio on bat euskal gizartearen zat. Andekalarrea, Podemos alduko komunikazio idazkaria, eskerrik asko gaur faktoriara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei.